eskutik helduta. Aiene, agur bat lagun maite gora, nola ez berriz ikusi arte. Lasta bat eta gero bi musu, zure zai hemen izango nauzu. Benetan, goxo zainduko zaitut, nigan lekutxo bat izango. Baina gaur eta hemen elkartu gara gudenok bi lagun omentzeko. Bi lagun. Eta haiekin batera urte luze hauetan gurekin elkarlanean, auzolanean, euskaraz, pozik aritu diren guztiak, baiet? Arbizuarra bata, lakuntzarra bestea. Handiak biak. Bai, arbizuarra esautzen nuen nik gertutik, Presoen aldeko ekimenetan beti, batean eta bestean, parranda batetan edo bestetan, baita ere herriko zinegotzi. Zure izena, Kaixer, Arnasa da oraindik. Arnasa da udalan, erraldoi eta buruhandien konpartxan, jubilatu elkartean, musika eskolan, futbol zelaian, tabernetan, kalean, herrian. Gaztetasunaren indarra zenuen eta bihotz zahar baten jakinduria. Gaur, isilik dago herria. Baina zure ahotsa entzuten da haizean. Zure irria geratu da gure artean. Eta zure urratsak bihurtu dira bide. Jolina, ze polita idatzi duzut. Bueno, horre guztia balio du franentzat ere bai, bale? Baitare. Osondo. Aiene, agur bat lagun maite, nola ez berriz ikusi arte. Lasta bat eta gero bi musu, zure zai hemen izango nauzu. Benetan, goxo zainduko zaitu.